Egunon danoi eta ongi etorri. Gaurkoan ongi etorri berezia egin nahi diegu Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean, Jose Mari Kortaren Bideti Fundazioko kidei. Benetan guretzat ohore handia da zuek denak hemen egotea eta zuekin lankidetza berri bat bilatu izana. Hain justu bi helburu dituelako gaurko aurkezpen honek edo gaur elkarrekin aurkeztera goazen ekimen honek. Bat Jose Mari Korta beraren memoriak irautea denboran eta aldi berean bere balioei ere aitortza eginez, bere bidetik jarraituz horiek errotzea gure herrian etorkizunari begira. Eta noski, beka hauen inguruan informazioa eman aurretik edo honen inguruan esan beharrekoa esan aurretik, naiz eta aski ezagunak izan, mai inguru honetan erekin batera daudenak aurkeztu nahi dizkizuet, alde batetik noski Andoitz Korta, bera da Jose Mari Kortaren Bidetik Fundazioko idazkaria okerrez balimanago, eta noski Jose Mari Kortaren semea, eta ezkerretara Jesus Mari Mujika, Jose Mari Kortaren Bidetik Fundazioko bozeramalea, besteak beste. Eta gaurkoan beraz, beka hauen berri eman nahi dizuegu. Zergatik egiten du Gipuzkoako Foru Aldundiak edo apostu hau, hain zuzen ere, guretzat Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat oso garrantzitsuak diren bi arrazoiengatik. Aipatu dizkizuet xume, baina orain pixkat gehiago sakondu nahiko nuke. Lehenengoa, Jose Mari Kortaren memoria irautea nahiko genuke, denboran berak egindako ekarpen guztiagatik eta aldi berean ere, fundazioak berak egin duen lanagatik elkar bizitzan, memorian eta elkar ulertze horretan. Memoria hori mantendu nahiko genuke etorkizunean eta beka hauekin hori ahalbidetzeko modua ikusten dugu. Eta beste alde batetik Jose Mari Korta berak ere balio sendoak zeuzkan eta balio horiek errotzeko lan handia egiten zuen eta lan horri ere bidea eman nahi diogu edo bideari jarraipena eman nahi diegu. Zer bilatzen da beka hauekin? Hain justu egingo deguna da bi beka izango dira, xehetasun gehiago emango dute gero Andoitzek eta Jesus Mari berak ere, baino lanbide heziketako bi ikasle gazteri emango zaizkie edo egokituko zaizkie beka hauek. Lanbide heziketan eta hain justu teknologia industrialetan aritzen edo arituko diren bi gazteri egokituko zaizkie beka hauek. Zergatik lanbide heziketan, hain justu Jose Mari Kortak berak garrantzia handia ematen ziolako lanbide heziketa horri. Lanbide heziketari ematen zion garrantzia, ematen zion bezala garrantzia hainbat eta hainbat arlori, guretzat ezinbestekoak diranak eta hor balioetan azpimarra jartzen degunean dira hain justu enpresarekiko atxikimendua, konpromisoa, lan onaren aitortza, etengabe ikasten jutea, berrikuntza, elkartasuna eta gehien behar duenari ere laguntzea. Balio horiek besteak beste dira beka hauen bidez saritu edo aitortu nahi direnak. Beraz, oso labur esateko, bai euskeraz eta bai gazteleraz mundua oso azkar ari den momentu honetan, Gipuzkoako Foru Aldundia Jose Mari Korta Fundazioarekin batera bilatzen duena da balio indartsu horiek errotzea gure herrian. Gure komunitate senari eutsi eta bide bat egitea etorkizunari begira ere. Lankidetzan antolatzen ditugun beka hauek, Jose Mari Kortaren memoria mantendu nahi dute eta aldi berean ere balio sendo horietan bide bat jarraitu nahi dute. Zintzotasuna, enpresarekiko atxikimendua, lan ona eta abar. Zentzua duten proiektuak bilatzen ditu Gipuzkoako Foru Aldundiak eta noski proiektu honek zentzu osoa dauka eta zentzu horri bidea eman nahi diogu. En un mundo tan cambiante, lleno de incertidumbre, queremos enraizar valores muy importantes que desarrollaba Jose Mari Korta, como son el compromiso con la empresa, el compromiso con el trabajo bien hecho, la solidaridad y al mismo tiempo también conservar la memoria de alguien tan importante como Jose Mari Korta en nuestro país. Queremos proyectos con sentido en la Diputación Foral de Guipúzcoa, proyectos con sentido que estamos desarrollando y, por supuesto, este lo es. Lo hacemos en colaboración con la Fundación Jose Mari Korta. Eta nik beraiei hitza eman aurretik, bai azpimarra bat egin nahi nuke edo gutxienez aitortza bat egin nahi nuke Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean,
Jose Mari Kortaren bidetik fundazioari egin duen lanagatik orain arte, eta seguru ere etorkizunean horiek errotzen ere edo lan hori bide honetik jarraituko duena. Eta hain justu leno aipatzen dituenak ziren, eta herri honentzat benetan garrantzitsuak direnak, eta dira memoria, da elkar bizitza eta elkar ulertzea. Eta egin duen ekarpena sekulakoa izanik, eta egindako lana sekulakoa izanik, gaur aukera hau ere baliatu nahi dut, nire aldamenean dauden eta hemen aurrean naiz eta gero komunikabideetan agertuko ez direnen lan hori aitortzea. Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean, zuetako bakoitzari gure esker ona luzatu nahi dizuegu, zuen ekarpena izugarria izan dalako eta Gipuzkoarentzat ezinbestekoa. Eta behin hori esan da, Andoitz, zuri ematen dizut hitza, beka hauen inguruan informazio gehiago emateko eta esangabekoak edo nik aipatu gabekoak zeuke garatzeko edo borobiltzeko. Eskerrik asko. Nik eskerrik Eider, egun on denori eta ongi etorriak hurbildu zaten guztieri. Esan duen bezala ni Andoitz Korta naiz, Jose Mari Kortaren bidetik fundazioko idazkaria. Prentsaurreko horrenen aurkeztuko ditugun proiektuari berri ematea ez da nire gaia, horren aurretikan nire egin beharra gaur kontan da eskerrak ematea. Lehenengo eta behin eskerrak asko Foru Aldundiari, zuri Eider, erakunde honen lagundu diguzuten guzti hori. Eta eskerrik asko baita ere fundazioan urte askoetan lagundu diguzuen guztieri. Fundazioan bai patronatuan eta fundazioan kide izan zaten guzti hori. Babesa eta laguntza eskaini diguzute beti eta bihotzez eskerrik asko. Gure ama eta familia denon izenean hauxe da eskerrak beroena emateko arrazoi nagusia. 2000 urtearen geroztikako urte luze haietan biktima soil izatetik bakearen eta ongizetaren alde gintzen den euskal gizarteko partaide izateko bidea erekitzen lagundu diguzutelako. Hori laguntza handia izan da eta familiaren partez aitortzen dugu eta horrexegatik eskerrik asko den hori. Eta orain, gure bozeramailea den Jose Mari Mujikak pasako diotitza Fundazio Aldundiarekin sinatu duen hitzarmenaren berri eman dezan. Egun onden hori, ongi etorria denok, eta azteko Eider Aldun Nagusi Anderea, mila esker gaur hemen izateagatik, eta guri gaur hemen egoteko aukera eskaintzeagatik. Eskerrak, Aldundia gurekin elkarlanerako prest jartzeagatik. Jose Mari erail zutenetik, bere memoria eta bere balioa mantendu eta lantzea helburu izan dugunoi, laguntzeko prest jarri duzu zure erakundea. Mila esker, eta badakigu elkarlan oparoa egingo dugula elkarrekin. Jose Marik teknikoki eta etikoki jantzitako gazteak nahi zituen lantokietan. Bizikidetzan, batez ere, bizikidetzan, lankidetzan eta berrikuntzan asmatuko zutenak, humanismo solidario eta konprometituan eziak. Gaztea, ondo egindako lanaz arro dadin, eziketan egin behar da lan. Jose Marik bazekien hori. Eta beti, lanbide eziketa zuen bere begibistan. Bere kezka nagusia beti lanbide eziketa zen. Guk fundazioan horren berri bagenekien ondo, eta bide horri heltzea erabaki genuen hasieratik. Lanbide eziketako ikastetxe askore egin izan ditugu harremanak, eta lanbide ikastetxe bat edo besteko proiektuak urtero babestu izan ditu. Beti aurkitze ginen arazo batekin. Teknikoki onak izango diren proiektuak, baina balio etikoak ere landuko dituztenak, eta beti eskola profesionalari arrasako gertatzen zitzaien tekniko alderditik bideratzen zen proiektu bat orkestea etika mailan baino. Eta orduan, urteak igaro ara, gero eta garbieko joan ginen ikusten, gure
formazioa dualean egiaztatzen joan daitekeen proiektu piloto antzeko bat bideratzen laguntzea zela gure egiteko. Horretan lagundu behar benduela nolabait. Horretan lagundu izateko unibertsitateko bi irakasleen gana jo genduen ezagutzen genituenak, Andoni Izagirre, mentxeatako bat, eta Jon Muñoa, ez tozterik ez du izan nuen. Hauek egindako lan ederra, eta hauen lana beraiekin batera patronatuan aztertu eta onartu ondoren, gure lurraldeko foru aldundira jotzea erabaki genduen laguntza eske. Gu laguntza behar genduela ikusten genduen, aurreratzen nahi genduen hori martxan jarri alizateko. Eta orduan, gu genituen asmoak martxan jartzeko biderik egokiena, laguntzarik egokiena, pentsatu genuen foru aldundian jasoko genuela. Eta foru aldundiera jo genuen. Gure asmoa zen, Gipuzkoako lanbide heziketarako bi beka sortzea. Erdi mailan bat eta goi mailan bestea. Bata, beti ere, industria arloko teknologietan erdi mailako gradua duen persona bati emango litzaioke, ikasketak goi mailako gradu batean jarraitu ahal izateko bidea erraztu asmoz. 1.000 euro jarraitu ere egin dezan goiko mailan gero. Edo, goiko mailan ari baldin bada, beste gradu bat, lanbide heziketan beste gradu bat egiteko aukera izan zen, edo unibertsitateko sarrera lortu. Hori izan bi beken asmoa. Horretarako sortu dira nagusiki bekak. Beka bakoitza 6.000 eurokoa izango litzateke. Orduan 12.000 euro emango lirateke urtero. Proposamen honekin aldundira jotzean, harrera espera bezalako izan zen. Bere laguntza guztia eskaini ziguten elkarlanerako prestagertu ziren guztiz eta gure asmo eta gogo hori antolatzen, horren berri ematen, ikastetxetara zabaltzen eta bar, beharrezko laguntza guztia eskainiko eta emango zigutera. Aldundiaren baietza jasotzean, heziketa mota hau ondoen ezagutzen dutenen gana jo genuen. Teknika batetik eta bestetik zahar eta berri taldekoen gana. Zahar eta berri taldea da lanbide heziketako irakasle eta arduradun izandako jubilatuen talde bolondresa. Asko dakiena, asko lagundu nahi duena. Hauen gana jo genuen eta hauek ere zeitun eskaini zuten beren laguntza, oso ondo iruditu zitzaien gure asmoa, eta bai aldundiarekin eta bai zahar eta berrikoekin ados etortzean, zeitu pentsatu gendu, aurren gauza egin behar zela da, aholku batzorde bat sortu. Aholku batzorde horren egiteko izango da, honen balio etxiko ditu, hautagaiak zeintzuk izango diren, eta baita ere, irabazitutenak zeintzuk izango diren, hauek erabakiko dute. 6 laguneko osatua izango zela pentsatu genduen. Aurrenengoa, izango litzateke, Andoitz Korta familiaren ordezkari gisa. Gero, aldundiaren izenean bi, Ana Insausti Altuna Anderea eta Jon Gurrutxaga Mongelos, bilak aldundiaren izenean. Beste bi, Zahar eta Gazteren izenean. Ramon Martínez de Murgia Urresti jauna eta Pilar Díaz Mintegi Anderea. Hau bilak, esan dizuet, Zahar eta Berriko taldeko kideak. Eta azkenik, zeigarrena, industriko norbaiteren nahi genuen, jake formazio duala eta ditugun gure, eta industriko norbait orduan, pentsatu zen, Juan de Junkal Lantza Anderea izango zela, Gipuzkoako industria enpresan ari den ordezkari gisa. Orduan, zeikote hori onartua dago, dana baietza eman dute, eta aurrera, oan ja, abiatuko gara. Oraingoz, honek atentzioa deitu ez dezan, oraingoz hitzarmenak urtebeteko epea izango du, baina urrengo urteetan ere jarraituko duela ziur gaude guztiz. Hitzarmena luzatuko dugu alegia. Parte hartzen duten bi erakundeen borondatea alaxea delako. Fraga bezala esan zan ez urtebete egin dezagun aurrena, baina honek jarraituko du. Zergatik, Bideti fundazioak bere fundusa horretara zuzenduko duela erabaki baitu guztiz. Eta aldundiaren borondatea ezagututa gauza fundamentuz eta zintzo egingo duenaren zalantzarik ez daukagu, naiz, berriro esaten dut,
beraiek eskatu eta hasieran izan den ez alitzateko izango aurrenengo hitzarmena urtebeteko bakarrik izaten. Bueno, hori esan da, nik uste dut gauzak gehienak esan daudela, bekak aurrenengo 2005 urtean emango dira, eta datu guztiak, eta behar diran, zehartasun guztiak, Gipuzkoako aldizkari ofizialean hor ikusiko dituzute. Bi hitz beraz. La Fundación José Mari Kortaren bidetik ha trabajado desde la creación en el año 2001 para impulsar los valores éticos que defendía José Mari, contribuyendo así, creemos que sí, a que su memoria se haya mantenido viva en la sociedad guipuzcoana y vasca. En este quehacer hemos tenido la posibilidad y la alegría de poder contar con la colaboración de la Diputación Foral de Guipúzcoa, con la que hemos firmado un concierto para promover un programa de becas con el nombre de José Mari Korta. Estas 2 becas anuales, cada una de ellas con importe de 6.000 euros, estarán destinados, una para quien esté cursando el grado medio y la otra para quien esté estudiando en el grado superior. Y ambas tendrán como propósito que quien reciba la beca pueda seguir su formación en un grado superior o en un grado distinto del grado superior o acceder a la universidad. Todos los pormenores necesarios los hemos dado ya en euskera y aparecerán en la revista oficial de la Diputación. Beraz, mila esker etorri zaretelako, mila esker diputazioari, eta ber hau dana oso ondo joaten den. Bueno, alaxe joan, dudarik ez izan. Inolako galderarik egin bazen dute edo, hemen jende jakintxua dago eta galdetu hauei. Nik bukatzeko galderaren bat egin aurretik bukatzeko azpimarratu nahi dut guretzat sekulako ohorea dela hain justu esku artean daukagun eginkizun horretan, bide horretan lankide izatea fundazioa bera. Hain justu guretzako garrantzitsuak diren balore horiek gazteei ere aukerak ematea eta zintzotasuna, lan ona, elkartasuna, hori dana bultzatzea beka hauen bidez eta zer eta Jose Mari Korta izena duen beka baten bidez egitea. Guretzako ohorea ikaragarria da eta horrelaxe adierazi nahi dut. Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat, hau ametsa baino gehiago ere bada eta noski gure konpromisoa bete-betean batetik edukiengatik eta bestetik Jose Mari Kortaren memoria ere mantentzeko modua ere badalako eta haren aitortza egin nahi dugulako Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat hau benetan oso garrantzitsua da eta hortaz gu oso harro sentitzen gera elkarrekin hau egin ahal izateaz. Eta orain bai galderaren bat izango bazenute, erantzuteko prest gaude gu hirurok eta baita zuen inguruan eserita dauden hainbat eta hainbat lagun denek ekarpena egingo dutenak etorkizunean ere bide honetan. Vale, horrela. Bai. Nik galderatxo bat bakarrik, lehenik eta behin eskarrik asko hiruei aurkezpenagatik. Eta nire galdera Andoitzerentzako da. Esan dezu gaur fundazioaren eta familiaren izenean zaudela hemen. Baina, nik aprobetxatu nahiko nuke, beka berezi honen aurkezpena, zuri galdetzeko, ea zu zer supesatzen zaizun zuri, Eusko Jaurlaritzan egotea, ez? Kargu publiko batetik Euskadiri laguntzea, zerbitzea, eta hori izango zen bakarrik. Eskerrik asko. Gaur, hemen, izan duzun bezala, fundazioen idazkari bezala nago, eta nik uste gaur egun protagonista bekak izan behar diela, eta zentzu hortan, markatu baina nik uste zentzu hortan ez dakatela ezer zaten. Beste galderaren bat? Ez, hortaz, eskerrak ematea besterik etzego gelditzen. Eskerrik asko guztioi eta ondo izan.